Arratsaldeon, gaur ere Nafarroako bufoiak berri freskoekin gatoz. Arratsaldeko 8 dira, daramagu egun osoa lanean, baina hemen gaude zuekin, zuek hartzeko, energiarik onena. Daukagun energia gutxi hori zuentzat. Platoa ere horrela jarraitzen du, baina aldaketak egongo direla zindagitzuet. Eta gaur ere Maider eta Danel ditugu. Eta haude etortzeko irrikitan. Kriston energiarekin, super deskantsatuta. Beraz, Maider eta Danel, aurrera! Pila bat energia nabari dut zuengan, Danel. Hola, San Fermín! Kaixo. Zer moduz? Egunon. Ez duzu iratzar gaioa jarri gaurro? Ez duzu iratzar gaioa jarri gaurro logelan? Ez, porque pentsatu ez doa la bihar, porque azkenian, hemen mugiru nintzanean, bizitzara esan da, venga, jantzin minaz, dutxo minaz, baina ez doa bihar, porque naike hemen, mugiru gabe, eta orduan lanerako pres nago beti, arrapa berdinaekin orain. Perfecto, gainera, San Ferminetako jutsu horrekin, perfecto. Hondikan nau San Ferminaren espirituak poseiruta berdutik. Ikusten dut. Baina guztiz pres nago lanerako. Beti bezala. Ba, ni ez nago pres, Ez da prest? Kalte psikologiko pilo bat ditut gaur. Kalte psikologiko pilo bat dut? Bai. Baina beti da nik dituzu kalte psikologikoak, bai. Jarriko ditut psikologoaren metaurrikoak. Egia. Ostia. Izan minaz ni maiko normalen agaur. Zer dutxo maitean. Izan minaz maiko normalen agaur, hori jodiu da. Zer dutxo maitean. Bizitza, lana, kapitalismoa, modioa, droga. Beira. Gertatzen az dairan guztia? Gertatzen zai. Hor daukazu koktel molotov moduko bat hor zure barruan. Bai. Gauzak ez diote gertatzeari ustan. Bai, continuo. Zare como Lorena GH. No, zin da Lorena GH. Zin da hori. De Gran Hermano? Lehenengo, edo ezakit lehenengo esan, baina lehen da biziko denboraldietan basoen neska zola Lorena, zola como super repelente, baina ez da zu esla. Ez, ni repelenteago. No, zu ez. Baina ez que dago bidixo bat, berana oso graziosu da eta nola gauza bat esan da, behago nahiz momentu hori gauzak sentitzen. Nio, getala usazpi gauzak sentitzen. Bai. Beti sentitzen. Bezinago beti sentitzen. Es que lotan incluso. Osea, ez da bakarrik. Besatu, bueno, ja gutxienez lan hor bitartean deskantzatuko dut, hartuko zaizkit nire emozioak, eta lasaituko da nire gorputza, nire burmuina, nire sistema nervioso. Ke ba? Amets egiten? Zara, ren fasean zure etxeko lanak egiten. Bai, ren fasean, etxeko lanak egiten eta nire amaitasuna dilemak konpontzen. Puta madre! Maja, hori da potentea, Osea, lotan zaudenean, beste gauza batzuetan, jeikitzea eta sentitzea. Egon ez dute zer diskantzatu. Ja, eske hori gertatzen. Estresak gure ametxean erreinua infektatu dute. Bai, nire ez jatu pasatzen. Bueno, ez gezurra da, porque nik ez dut lana egiten. Bueno. No, a ver, nik ez dut benetako lanik. Nina ze, paiaso bat nahiz Nafarroako bufoia. Nahiz da duan beti nau. Eta niputxia da. Nafarroako bufoia niputxia. Zer da? Ointxe bertan bizitza oso lauso bat daukat nire autokonfinamentuaren Xaloa Telebistako estudioan. Baina hemen baino lehen, neukan rutina bat non nituen lan egunak pixka bat aboleo jarreta. Orduan, igual, noiz behinkat doketak jaten 5 egun jarraian lan egiten egotia. Que niko dakit gauza normal bat dala, esperientzia humanuan. Bueno, normala. Normala ez ohikoa. Bueno, ohikoa bai, hori. Ohiko gauza da dela, ez orduan. Ezin dala, como fingir dala kristoneko gauza, baina niretzat bada. Eta nik 5 egun horietan ezin hauen loain. Eta batenaz lotara 3 edo 4, porque elitzen azoian nolan, pero es como, daukat ardurak. Ardurak dauzkat. Ke putada. Bai. Ez do gura. Gainera bai. Oitu egiten zara gero eta ni lo egiten dut ongi, baina gaur, azkenotan elkartu dira gauza pilo bat. Dekadera! Bai. Zuak itzu humoristak diela jende miserablea, por Bai, horregatik dut humorea miserablea nahi zela. Puta madre, berdire. Ze fuerte baita, bueno, ja, bai, ez dugu sakontopeago bezala, egingo dugu terapia kolektiboa hemen, baina ez da gauza, ez gure ikuslega, ez dugu gure terapia... Zuek ze moduz, ondo, Ondo, ez? Psikoanalizia zuzenean gaur Nafarroako bufoian. Hoixe da. Bueno, al lío. Zedaka. Al lío, Kalisto. Maider. Bai.
urte berideak daukagu? Bueno, urte merideak gaurkoa da, barregarria iruditu zaidan zerbait. Claro, kontatuko egia dudana. da, barkatu sekzioa da urte merideak edo divertigarriak iruditzen zaizkitan gauzak. Eta gaur da, divertigarria iruditu zaidan zerbait. Bea. Zergatik ekartzen dut hau? Zer ikusia dauka Nafarroarekin? Ez. Zentzua dauka? Ez. Lotuko dugu. Ez genuen espero. Baina, bueno, graziosa iruditu zait. Aurrera. Ba, bera, 1973 urteko berri bat da. Perun, Mila beratzion da? 73. Hori da urte meri, bea? Bai, urte... Begira, A ber, dekameride. urte meridea, bai, karri dut urte meridea delako, baina ez da, gehien bat da, barregarria iruditzen delako. Bueno, Peru ere de Euskal Herria badakizu. Agia da, bera, ni joan nintzen egun batean, Bai, egun batean joan nintzen Kuskora, Bilabesan, eta, bueno, egon bideian Kuskon, eta ez dakit, zeuden egiten, ba, ketxuen eta olakon festibidade bat ez dakit zer zen. Eta Mostafana da. Bai, ketxu mostaza eta bai, eskiztonto el culo. Oso txarra txiste, Ja. oso txarra. Txarra da gaina ditxu como implikazio problematikoak. Bai, gainera bai. Ahaztu txiste. Ni ketxua guztien jat mordo bat, ni de katloira noia hiru bat lizaztean, vale? Todo esto cortar. Jarraitu. Eta dun, hasi nintzen, ba, gizona, hoetako gizon batekin mintzatzen, eta ez dakit nola, ba, no, guazala, Euskal Herrikoa, eta gizona, Euskal Herria, eta, no, española, muy bien, Euskal Herria, herri ona, nire herria, no sé Horre, qué. ketxuak ziren, ez? Orduan Bai, ere- Bai. eta, sin más, ez dakit zergatik, bai, hori, Peru Euskal Herria dela, oso maiteak gara Perun. Orduan, bueno, bazegoen Kuskon gizon bat, jaso zuela sekulako jipoi bat, bere auzokideen parte. Oso maitatu da gara. Bai, bai. ez baina Perukoa zen gizona, Bale. San Sebastian, zen San Sebastianekoa dela Kuskondoan dagoen herri bat, baina ez Donosti, osea, San Ostras, Sebastian. benetan da, pero Euskadia. Bai, muy fuerte. Tardun, hori, jasotula sekulako jipoi bat, ba, uste zutelako, osea, gizona hilda zegola, eta bat zeuden bere funeralan, bale, eta bere hilobian, eta dena, eta batean, ba, berpiztu egin zen, total, zegoela, eman ziola, bihotzeko bat, eta, karo, garatu zen, pues, como tipo koma, Katatonia. baina katatonia, hori da. Eta dun, karo, batean, altxatu zen gizona, sendatu zen batean, eta besteak uste, berpiztu zelakoan, zombi bat zelakoan, ba, jipoitu zuten. Logikamente, egin marruzu, ez? Ez, baina negozten oso, ez dakit hiltzen o no. Berriak amaitzen du, oso larri dago ospitalean. Ez como, osea, Baina hori imaginatu. duela 60 urtekoa, oza, ja jakingo gau hildan edo. Bai, Bueno, hilda egongo da fijo. bai, baina bilatu dezakegu hiltzen edo ez. Ez genik uste dut daudela, ez dakit dan hain mistikoa, baina uste dut jendia ikostetan jako asko rutina apurtzea. Orduan, zu basoiaz funeral bate daukuzia plana egin ja dolua pasau dozu, ja dau herentzia banatuta, Claro. ja dau familia guztia hemen jantzita, ez duzu estropeo. Claro. Gaina hilda egon marruzu, Claro. ze bizi. Hori da, egin zure partea. Hori da. Egin zure partea. Osea, a ver, egia da. Bai, La muerte de la gainen, comedia. ni naiz oso fan de Walking Dead, eta esan dut, eske nik berri hau hitz egin badut. Ne, bueno, ni ja montatu pelikula, guau, zombie, no sé, eta bueno, eta nik Oso uste ona, dela zerbait mistikoa, Osea, oso barregarri iruditu zait zure interbentzioa, baina uste dut, han jendeak esango zuela. Eskerrik asko rekonozi dut, ja. Bai, Eskerrik oso, asko. guau, oso txiste ona, Maravilloso. Baina nik uste dut jendea hor izango zela en plan de, no, benetan, berpiztu egin da, osea, un zombi. Bere izena, Jesus. Bere izena, muy fuerte, Demetrio casi tupa. Ah, bai, Casi puta. Demetrio casi muere. Casi Espera, tupa. tiro. Casi tupa. Casi tumba, Casi tumba. Demetrio mira. casi tumba. Demetrio. Pero no. pero no tumbo. Bueno, Le le tumbaron. Comeri Jack. Ostras! Hori da nire... Karo, horregatik orain, usten dituzte 24 ordu observazioan, Claro. bihotzeko eta horrelakoak ez, ematen dizkizu, bueno, en generalean, hiltzen zarenean, Bai. utzen dituzte 24 ordu, ez por si las moscas! Por si las Ja, bada moscas. zein bat egoera non egon zeike como clínicamente muerto a 10 minutu. Bai. De lo que se ose. Bai, ¿No te bai. gusta como curiosidadea? Bai, Pero era como... interesgarri ez da? Berez definizioz berpizkunde bat da. Claro. Bai. Osea, egon zara hilda, eta itzuliz, Bai. Ke me cuenta. Bai, bai. Badakitzue, hau ez da oso barregarria, baina da como... Tu, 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 tu. Da, expedienteak iz. Nire aitonak eukizuen dementzia bere azkenengo urteetan. Eta egun baten itzuli izan.
Egun baten, nire aitona itzuli izan, eta dituzuten nire izeba eta osaba guztiak haien lanetik etortzeko, porque nire aitona itzuli izan, eta egon zan hitz egiten nire... Eta josauen norbaitxek etxeko txirriña, eta izan, kling, eta berdiro fan zan. Berdiro fan zan. Eta etorri ziren ni osaba eta izeba guztiak haien lanetik korrikan, porque etorri izan, eta nire aitona esaten, egona, zeruan, eta egona... Esazuztan nire amamai, ikusio zure alaba, porque nire amamai ikusioen alaba bat hilzana jaiotzean. Eta asko maite zaituzte guztioi, oso posik nahi baitzultian, eta momentu baten josa baten txirriña, eta ping, eta bat dira fanzan. Flipas. Komedia. Komedia. Hau ez da oso barragarri. La vida misma. Sekzio berri bat, bai? Boa, niri flipatzen ditu guzti hori, Ekartzen alditu golako gauzak? Boa, perfecto. Fijo. Perfecto. Kirolen sekzioa ja ez duzuain gustoko, Ez nire dutenen Expediente X. Venga, aurrera. Vale. Aprobau. Txak! Venga. Ni kirolak... Expediente X. Begira. Nik, ez dakit igual hain da momentu, baina entxe bertan gogoratu naz, audeko programan ez nebala hain nire sekzinioa. Nola da posible, Daniel. Nola da posible. Norbait hil beharko dugu! Arakiri! Zeure burua? Zeurke ez legaiztoa. Vale. Nahi zen ez dira dara gutxi. Arakiria egiten duzu zeure buruari. Qué rico. Venga, Daniel. Zuk zure burua beste itxasuna inean, ni presentauko gaut nire sekzinioa. Kaixo. Egunon, ikusle, nola esaten da, ikuslego emaitea. Ni dauko sekzio bat demoraldi honetan Nafarroako bufoian, ez dela Sudurgorri deitzen, aunque hemen jartzen dau, deitzen dela ongi dauden gauzak, porque uste dut gauza asko inguruan debatitzen ari garala, baina badaude gauzak ongi desela eta ja ez da. Eta gure gaurko ongi dagoen gauza da, etxe bizitzaren eskubide oinarrizkoak. Normalak, ni daukot kristoneko bronka nire imobiliariaz, daukidot gaurko izian, porque badago tarifa bat, hemen gure Nafarroako Xaloa Telebistako estudioaren alkilerrean. Badago oso bat ditzen dela azken baliabideko tarifa. Ez dakit badakitzuen. Bai, Iberdrola. Argindarra. Dau suministro gehienetan. Vale. Porque ez dakit... Oiare bai, ia da. Oiare, porque ez dakit pila duzuen, baina eske bizitzeko beharrezkoa da argindarra, eta ura, eta energia, eta orduan. Ez izateko, como situazio mafiosoak, basiko imagino Iberdrolak esaten dauela, kostau dauela 10.000 euro argixak hilero. Ez legoke ondo gongo. Así que hor, badau tarifa bat gobernuak regulaukoa, dala azken baliabide tarifa. Uste dut izena dela pixka eta agresibua. Lan, último recurso ditzen da gazteleraz. Eta uste dut dala izen bat pixka bat jendia como akojonatzeko eta ez hartzeko, baina da, gauza berdina, merkiago. Bai. Eta gaur, heldu bat karta bat nire elektrikana esaten, hori ja ez doin behar. Eraki dugu, gure zedean, hori ja ez dobla behar. Así que goizuegu presioa, eta ez bazu egura, bafan. Eta nik uste dut hori dela mafiada bat, eta hori gaizki dagoela. Eta etorri naiz aldarrikapen politiko bat egitera gure baina hori abisatu ditu, ez hori izan dut egin. Heldu jaku eskutiz bat, non jartzen duena. Guk, konpainia bezala, hemendik aurrera, ez dugu azken baliabide tarifa eskaintzen, eta zure argindarra garestiagoa da. Aldatu nahi baduzu, aldatu konpainia. Akaskarla. Baina, aldera bat. Osea, hau baldin bada gobernutik, aprobatu den zerbait, ezin du konpainia bat horrela... Bideren bat egongo da. Bai, azkenan badaude bi tarifa mota da. Merkatu librea, dela hori, eta azkeneko baldintza hori. Osea, merkea dena. Orduan, zu, enpresa bezala, egiten alduzu, adostu zure bezeroekin, prezio bat, merkatu libre horretan, dala garestiagoa normalean. Orduan, igual, enen urtean, en plan kaptazioan, egitizute deskonturen bat, patatin pototon, eta orduan, gehiagoten zara urte, eta kagaro, urren urtean jazara horoitzen aldatzeaz, eta tukutun, teklaban. Baina hori izango ditzateke, haiekin adosmen batera ailegatzen bat dira. No, hau da terrorismoa. Bai, baina, eske... Zuen mierda pobriak... Baina niri didez, nire daukat, aseguru konpainia bat, eta zuk ematen dizkiazu ez dakizen bat parte urtean. Esaten dut, Daniel, agur, ez dut nahi zure... Ez nahi zaitut bezero moduan. Vale. Karo, pues hori da nazismo, baina... Hoi da? Baina ez badu nahi... Es el mercado, amigo! Es el mercado, agur! No, hori, eta gaur, nire ongi dauden gauzen sekzioan zen dut, ongi dago, jendiai, eskubide, oinarrizko eskubide etxo batzuk bermatzean, nik uste dut, nire kontroversian, uste dut ongi dagoela, eta uste dut,
giza eskubideen deklarazioan jartzen da bela. Eta orduan, ez da trafikau behar, oinarrizko eskubideekin. Eta hau da, nire puntua gaur, eta da, bereziki nire argia igo dutelako. Porque inoiz ez da empatizatzen kausa sozial batekin, zure gainera jausten den arte. Así que gaur jauzi jaten ez, nire gainean, nau super aurka, mierda honena. Bueno, pues... Ei, dauku balia bide hau, bihar dauen jendiaren zat. Orain ja ez. Te jodas. Pues, interesgarri egiten zaire, egin duzun puntu hori, ez? Osea, ez bali bat egin tokatzen, ez dugu horren alde egiten. Zan pixka bat txiste, baina da pixka bat berda. Bai. Rebroma, broma. Bai, eta nik ekarri dudan urrengo berria, horrekin daukaz erikusia baita ere. Zentuetan ez dira, bueno, bai, oinarrizko eskubidak edo, kasu honetan, Euskal Herriko mugimendu feministak egingo du greba bat, ze, martxoak sortzian izan den gai nagusiena izan da zaintza, ez? Eta egingo du eskubide unibertsalen aldeko greba bat. Eta nik galdetu nahi zuet, ze iritzi duzue zaintzaren inguruan, zer da zaintza zuretzat, eta nola uste duzue egin barko litzatekeela zaintza. Mira, azteko, barkatu. Ez, eskubide unibertsala bat dela baita ere, ez, eta batzutan ez dugu kontutan hartzen. Ez, argiarena bezala, ez, batzutan azten dugu en plan de... Zendiak behar du bizitzeko. Bai, edo ura, ez, azkenean joaten zaren leku batera, eta ez dute ura grifotik ematen. Ramon el Banidosok basaten du, zeintzuk diren eskubide unibertsalak. La comida, la ropa... La ropa, la vivienda, y nosotros tres se van olvidado. Ba, hortzi ziarra zoiaz? Mira, adibidez, esaten duzuna eskubide baldintza, oinarrizko eskubideak bermatu behar direla, eta zaintzarekin zerikusia duna da, emakumeok azken finean garela askotan eskubide horien bermatzea errazten dugunok. Bai. Bai, historikoki da gure eskubidea baino emakumeen lana. En plan, denon eskubidea baino emakumeen lana. Claro. Bai. Nik uste horregatik, ez, aukeratu dutela greba egitea horretan, ez, azkenean gehienezkoa, ez baldin bada guztia, dira emakumeak. Eta honek dauko un sesgo patriarkal, porque nire aitzak hartzen dituztenean hiru garagar dago, esatu guzta, bueno, inbeste berdintasun badau, segatxik ez di esartzen emakumeak obretan. De repente da como argumento de mierda bat, baina erabiltzen dena mordo bat. Eta badau sesgo patriarkal bat, porque guk gizarte moduan onartu dugu, evidentemente, gaizki, obra dala motrosko mutilentzat eta zaintza dela emakumetxo delikatuentzat. Orduan, badao, kristoneko mierda bat hor sartuta, non, oain, zaintza begiratzen denean, gauza, feminismotik aldarrikatu beharrezko gauza baten moduan, ez da gabitzelako asoziatzen zaintza emakumeekin, da hola dalako, por desgrazia. Osa, aldatu bilako zan, baina oain gauden egoeran egonda, ikuspuntu feminista uste dela guztiz egokia. Eta uste dut bai, eskubide basiko bat dela, jendeak zaintza bide dau, bestela hil egiten da. Orduan, ¿pa qué estamos traficando con esta mierda? Ni horretzen naiz aurreko gunean amarekin hitz egiten simaz gauza askori buruz. Bera izan zuen bere lehenengo alaba nahiko gaztetxo, ez, 20 urterekin. Eta bera horretzen da, nola, bere izan da bakarrik nahiko askea, ez, bere, bizi zen momenturako eta nahiko librea eta, ez, eta esan zioten, ai, ze ondo, alabatxo bat horrela zainduko zaitu. Claro, claro. Ostras, eta nire ama, a ber, baina nik ez ditu dala aurrak izaten niri gero zaintzeko. Esa, ez? Baina emakumea. Claro, alabatxoa, ze ondo alabatxoa zu zaintzeko, ez? Bai, porque semiak bota bigatzu kunetara, no te jode. Baina gero da gertatzen da, nire familian azkenean nortzuk zaindu dute amona. Beti. Nire ama, eta nire izebak. Eta no zaindu dituzte beste gizonak. Tipiko hori... A ber, nire aitaren familian adibidez ez, osea... Bai, gero ez zide daude, noski bai, ez? Baina, bueno, normalean... Horrela izan da gizartean bai, eta horrela gaita ere ez zitu gaituzte, ez? Claro. Eta inkluso harremanetan batzutan zaigu, ez? Iterin dugu... Nire bikote edo laguntxoen salbatzailea. Bai, zara. Baietz. Bai, zara. Bai. Ze gaixoa, arazoak ditu, eta ni hor. Nik zainduko zaitut. Eta gero nor zaintzen zain... Eta zergatik jartzen naiz ni egoera horretan, ez que gainera ez da! Zaintzan nondik hasten da, gure zaintzatik, ez? Baita ere? Nork zaintzen dau, pues bueno, ez que daukat denbora ez da nire burua zaintzeko, baina gero besteak zaintzeko badaukat denbora. Ez dakit nondik ateratzen, ez dakit... Claro, kentzen nire zaintza denbora!
Ke maravilla, ke ekonomiko, Zer egiten duzu zaintzeko, zuen buruak zaintzeko? Gimnasio! Gimnasia? Zure burua ere zaintzeko? Bai. Nire kirola da super beharrezkoa nire burua. Bai. Zu Kinder Bueno! Niretzat be bai. Zuretzat Kinder Bueno! Jode, nik naiz daukot ikuspuntu oso hedonista bat. Eta asko guztien jate plazerra sentitzea. Ez plazer sexuala, beharrez necesariamente, baina nik autozaintzaren nozioa uste dut oso ondo dauko dela hartuta, porque oso argi daukat zer gustatzen zaidan, eta egiten dut. Eta egon bibanaz 3 egun nire etxean sartuta porruak erratzen, eta jana isa jaten, egon gonaz, porque ez daukot da nik. Eskerrik asko etortzeagatik. Pues eske, mira, nire hori batetik inbidia, zera azkenean, eske nik ez daukat denbora hori egiteko. Eta gero igual nahi dut egin norbaitekin, eta horrek ez du nahi, edo ezin du, edo eta azkenean bakarrik... Egin bakarrik? Ja. Bakarrik? Ja, baina eske gero ez daukat denbora. Baten eltzen da, astelenetik, ostiralera ezin dut. Eta baten etortzen da astegura eta monologo. Ezakizen, mendira, laguna, ezakizen... Neska da ezin? Boragine. Lagun asko ditugu. Bai. Uste dut, sozialki lagun gehiago ditu da jendeak. Euki lauzpa bost, lagun igual... Eski ezin ditut zaindu guztiak. Horrekin tirauko zu. Hori egia da, baita ere. Eta gero, gaina ez ditu gertatzen hori? Batean raikatzen zarela, en plan, dituzu hainbat lagun, oso gertuko lagunak, igual 10, direla del dia a dia, oso garrantzitsuak, eta karo, eske ez daukazu denbora haiek zaintzeko, a ber, ez dutela exigitzen, baina zu zaintzaile bezala, sentitzen zara, te tengo abandonada. Te tengo abandonada, barkatu zizut galdetu bi astetan. Baina gero hor daude lagururak esaten dizuten, a ber, lasai. Denboraldiak daude, nire ligatuanago, lasai. Ja. Eta ikusten garenean gero da la hostia. Bai. Orduan baita ere da elkar zaintza. Eta nik uste laguntasunean emakumeen artean egiten dugula asko. Bai. Hori izan biramen, porque nabil ikuspuntu oso desberdin bat garatzen zueran ere ninguna, porque nik ez dut uste, nik nire lagunak zaintzen ditut eta maite ditut, haiekin denbora asko gozatzen dut, baina nire lagunekin ez nauenean nik asumitzen dut, haien burua zaintzen dut. Ja, baina... Porque nik nire burua zaintzen dut, orduan ez da, baina non daudan... Baina da genero asunto bat, Bai, zu sentitzen duzu, ostras, hainbeste maite dudan pertsona hau, duela zenbat ez dudala idazten, zenbat ez dudala ikusten, zenbat ez dudala... Zenbat denbora noia pertsona hau zerbiru gabe. Pixka bat Bueno, izan daiteke pertsona hau konplaziru gabe. Bai, edo sentitzen duzulako behar bat pertsona horreri zuk pentsatzen duzu merezi duen denbora hori edo momentu hori eskaintzeko. Da azeptazioaren asuntuaren gatik. Validazioa? Bai, validazioa. Nik uste emakume hori baita ere esartu degula, gutxienez nik uste dut nire kasuan eta hainbat kasutan nire inguruko emakumeen kasuetan. Batean behar dugula validazio asunto hori, tardun esatu zu, nik zer egin dezaket pertsona honendako baliogarritasuna, baliotua izateko, zerbitzatu edo pendiente egon edo zaindu edo behar egingo nahi eta horrela badaukat balore bat, hori baita ere izan daiteke, amatasunaren asunto, hala gertatzen da, eta ez da bakarrik amatasunean, nik ikusten dut ere bai nik nire lagunengan edo beste gizonengan, amantengan edo dena delakoarengan. Osa, nola, aktitude hori de nire beharra izateko zer balio aportatzen aldiot, hau. Esan daik egoza bat, porque gertatu zen egoera bat, azte bukaera honetan, eta nahi gogoratu, porque ez gogoratzen kontekstua. Baina badakit, gemila zutan eta beste bilagun hitz egiten, ez dakiz zeana, eta nahi jakin zen, porque gogoratzen ez daukala zer ikusirik. Baina hori zen, konversazio baten arixan, eta de repente maidor, de la nada, zateu, jo, eze ondo hemen egotia dena! Eta zetaz gemila hitz egiten, como de, algo, ez dakit tristia, baina zen como serixu bat, ¡ai, ni laguna! Jo, que sé, ez dakit. Ez que azte buru honetan egon naiz muloka. Claro, oso ez egonkorra, orduan batean diozu, ez dakit zen mierda zetik, baina guztiak daude. Bai, baina, bueno... Itzuliz, al subject matter, esan biet, hemen jartzen dugu, zaintzarako eskubide unibertsala exigetzen dugu eta zaintza horiek negozio izatere guztea. Lehen da bizi, bai, eta bigarren goz, zein jodidua da heldu izan oinarte konturatu gabe zaintzarekin negoziotzen nahi garela. En plan, que badu jendia
beharrezko egoeraren plan, kriston beharra daukona norbaitxena, ja sea, ez dakiz, pertsona helduak edo pertsona ezinduak por cualquier motivo edo tal. Eta ya está, oza, ez bozu ordaintzen, ze jende pobreak ez dauko eskubiderik zaindu izateko. Todo bida zure izeba, de repente, ametero, hoi superturbia, pentsago beti. Eta pentsago berdina, behitu, bau, berri honek gogorarazten dit zita bat filosofo baten ditzen da, José Luis Martínez Almeida. Eta filosofo. Poco me parece. Nun dau, dentista, oinarrizko eskubidea. Nun dau, okulista, oinarrizko eskubidea. Protesis, oinarrizko eskubidea. Ke hostia! Ja, niri ikustea kostatzen zait dirua. Bai. A ber, baita ere gustatzen zait betaurrekoak, que son muy monas, No, eta kriston pobria izango bazina, no ves, ez nuke ikusiko. Y te jodes. Claro. Hori da amaiera. Bai. Gure, kristoneko egitura sozialak, guretzako daukan elkarrizketa dakozu dirua, ez dozu ikusten. Te jodes. Bai. Tagas en la cima de la civilización, el primer mundo, mis cojones. Tus cojones son Mis el primer cojones mundo. son el primero y el segundo, de hecho. Horrexek dira. Zein da, bat altua gota beste. Horrexek dira, oinarrizko eskubideak die mis cojones gordos. Estrangulado. Hori gertatzen da, ez? El que Horretza estrangulatu... Torsión testicular. Torsión testicular. Bai. Erretzen zaizu? Bai, ez, Ah. niri ez. Baina behin, Bai. bueno, hau kontaukot. Hau kontauko dau beste neska batek, nire antza asko daukona. Perfecto. Perfecto. Maravilloso. Maravilloso. Pues nik utziko duke hemen, ze nahiko ongi dauden gauzen artean sartuko dugula argi dago. Bai, Zaintza super beharrezkoa ongi da, dago super ongi dauden zaintzaren gauzak. demokratizazioa. Argi indarraren demokratizazioa Be bai. eta zaintzaren demokratizazioa. Bai. Eta orain, bagoaz beste gauza batekin. Ze ez dakit badakizu ere ezagutzen duzuen Maria Jose Beaumont, Ni hostias. bale? Bada, Nafarroako kontseilari ohiak. Bai, orduan bai. Bai, no, ni hemengoen, zuk ezagutzen. Bai, klaro, ezagutzen dudala. Vale. Dago betaurreko arraroak eramaten dituenak? Jogurina boroba. Ba, Jogurina broa. Ez da pobrea. Batzutan nahiko humoretsua da emakumea, Bai, eta aire gorria daukana, no? Bai, eta Kaoba. dauka horrelako ironia ere puntu interesgarri bat, igual Nafarroko bufoiera etortzeko Eta, gonbidatu esaiozu. potentea da. Eta gaur dugu platoan, Marijo Beaumont! Bai. Ez dator. Marijo Beaumont. Marijo Beaumont. Mari, jaina. Hoixe da. Bilbon hori, ez? Izan hostin. Vale, bueno, gauza da. Maria Jose Marijo, Beaumont. bai. Maria Jose. Espiatu gintzutela, kontseilaria zenean, ez bera bakarrik bai zitek eta bera eta bere ingurukoak. Vale. Eta niri ez dakit zegatik, baina grazia handia egiten dit imaginatzea. Almeida. Espionaia. Bai, espionaia, ez? Madrilen. Politikari baterantzeko, está limpia, no tiene hijos. Bai, Mira, imagina hau da, Maria Jose Beaumont, Madrilgo taberna baten, bere bermutxua hartzen domeka goizian, eta errepente barra nolako kristalesko gauza batean, kalamarren tapa batetik irtetzen da snorkel bat, eta hor Martínez Almeida. Kirola egiten. Bai, esaten, no lo han puesto oliva en el vermut. no lo puesto Tek, sospechoso. Horixe da. Ez, egiten dit grazia handia, bueno, da nahiko potentea, Baina zertan, osea, bueno, pues azkenean, pues nahi zuten de kaka, atera... trapuzaren bat atera. Bai, Bai. azkenean, pues... Eta baina Madrilen bera egonda Madrilen espiatu zuten? O Madrid, eske ez dutu lehen. Madrid todo izan ona, bera, espiatzera. Espiatu zuten bera eta bere ingurukoak, bera Nafarroko kontseilaria zenean. Baina espionaia gertauzan Nafarroan edo Nafarroan. Madrilen. Imaginatzen dut, bera ibiltzen zen Madriletan hori da. Iñarte. Orduan bietan gainera bere ingurua, imaginatzen dut gehiengoa gongo zela Nafarroan, orduan Nafarroan ere, osea, bai, nik uste esparru askotan eta baita ere espionaia egiten dutenean, imaginatzen dut baita ere ez dela bakarrik presentzialki hor lupa batekin egotea. Ez que mikros, tarako. Mikroak eta baita ere, bueno, pues begiratu, pues... Hackers, troles. Dokumentu pribatuak eta bar, ez? Vale. En plan, erosketako zerrenda. Adibidez, aguakate Como maneja, bai. Lapurtzen du diru publikoa, aguakate salmon, Quinoa! Kinoa garestixa da? Joder, oso garestia. Basuetan dato gana? Bueno, basoetan datorrena ez hainbeste. Ez que nik erostetan da di.
Baina kinoa berez, bai, konparatuz beste adibidez arroza edo pastarekin, nahiko zereal garestia. Dena ekologikoa, Ja, etiketa bio, bai. Galdera dauko zuetzat, zuk ezin erantzun. Zuak... Nerviostuko naiz. Zuak etzun ordan, exuberantzia rapu. Es que... Ziurzaz, inmemoria. Ez dakitzen Ez que torri zait historia hau burura eitzegin dugunean espionajari buruz. Ez que hori xa, beira, konta biet. Egon omen zen, porque nien nintzen jaio, porque nienaz oso gaztea. Oso gaztea. De hecho, no hemen lanian problemakin, porque ondikan 18xak ez ditxu bete. Baino, egon zain... Ez ez da hiatera bekainetan ondikan. Ondikan ez jate, desarroia guzti. Ez arrautzetan ez bekainetan. No, arrautzetan bai. Bai? Ez dio, ez da galditzen. Zein, lehenengo munduan edo bigarrenean. El mundo al revés. Exuberantzia rapu da Brasileko uste dut, Brasileko emakume bat itxen zauena lana lanbide... Oso antzina bat. Lanbide, esan prostituta bat. Exuberantzia rapu da prostituta bat, eta prostituta hau erabili zen gure lehengo Espainia mailako espionai politiko kasuan, kristoneko pifostio bat montatzeko. Seguro, ez prostitutak egon dira oso erabiliak horretarako, Kristoneko pifostioa, eta pifostioa izan zen the following, 2 puntos. Bat zuen tipo bat ditzen zela Pedro J. Ramirez. Nik hau badakit kontau guztielako, Pedro J. Ramirez, bai. Pedro Joaquín quedaba muy mal. Pedro J. Ramirez, zan tipo bat dala Agatha Ruiz de la Prada den senar oia, senarra izan dakoa. Eta Pedro J. Ramirez norbaitxek enpapela gure zaban. Ez daki zertarako, baina tipoa hartu zuten te vas a cagar. Bai. Eta tipo honek bazituen bere bizitzan, rutina batzuk pixkat exuberantiak sexu arloan. Eta horregatxik kontratatzen zuen exuberantziaren zerbitzuak. Eta espia honek kontaktatu zuen exuberantziakin, eta inzahen gauza bat kriston itxusia betetzen jatena, dala komisaria estiloko izpilu faltsu baten atzean jarri, Pedro J. eta exuberantziaren atzeko konsulta baten bitartean, eta grabao. Eta zinta hori salduzan, porque esto era el año de la Maricastaña, VHS hori egon zan persegiruta Espainiatik haber filtrau bai, filtrau ez, eta filtrau zan. Eta niri historia hau kontau zuzten pertsonak, kontau zidan zer gertatu zen bideoan, nik ez nuen ikusi, eta orain eman behar dizut aukera nahi baduzu kontatzeko zer gertatzen zen bideoan. Ez, kontatzezu, klasa! A ver, pues nada. Ez gau epaitu bihar, porque beira, bakoitzak bere etxean eta bere bizitza pribatuak egiten dela. Nahi dituen gustuak. De hecho, historia honen azkenengo funtsa da Pedro J. Ramirez bere inklinazio sexualen gatik radikulizatzea, porque hodi ez gau egiten. Eta oso praktika zikin eta malzur eta rastrero bat da pertsonaren intimitatea horrela erabiltzea bere kanpaina politikoa desprestigiatzeko. Eta emakumeak bazekien hori... Bai. Emakumea zauen lanian. Zu kontatu historia eta... Ez da berdina lanean egotea edo jakitea gero zure lan hori publikatuko dela. Berak bazekien. Bazekien. Bazekien espionai... Ez dakigu zen maiaraino. Claro, igual ezekien grabatu bat zutela eta gero egin bideo bat eta gero banandu eta... Baina bera bazekien que había un espionaje. Zu kontatu historia eta nahi bazu ditut de Pedro J. Ramirez. Vale. A ver... Orduan, hau da pixka bat, kokatzeko testu inguruan historioa gure ikuslegoarekin, porque azkenia masadiz zure txian pestan zen, segarta, ez da importantia, porque bakoitzak inleike gure da bena. Baina praktika sexual konkretuki honeik zian gure Pedro J. Ramirez, Agatha Ruiz de la Pradaren senarra izan dakoak, bedairo esango dut kokatzeko testu inguruan. Jartzen zuen zapata pare bat, como oso tako idun gorritxo batzuk ola puntakin, super, eta como body bat, como pretua, como la roxa itxurakoa. Hori tipoa. Tipua. Markarra Agatha dira Prada. Eta jartzen zen belauniko exuberantziaren aurrean, eta esaten zion, Pedro J, por favor. Me veas encima. Bai, esaten zuen, holako afekzio oso infantil batekin, mesedes, egia zu pixa horpeixan. Que oye, nada mal, zue gonzale pixa egin gauzak itxan. Bai, pixa, maravilloso. ¿Te encanta pixa? Nos gusta un pis. Nos gusta un pis. Podos. Aurrera. Neri ez. Bueno, ez da frogau baina niaz oso espergarrixa, generalian. Baina hori, ez jaten baten como oso gauza perverso bat, baina, claro, hau ziren los 80, VHS-en demoraldixan, politiko bat, que gaur irtengo bazan, me gustaría tal,
eta egon zen kristoneko espionaje pifostio bat, eta orduan Maria Jose Beaumont, espero dut, kriston metodo sofistikadoagoekin tratatu izana. Nik uste baiet. Tratatu izana. Nik uste baiet. Baina, me encanta irudi hori nola bere emazte oiaren jantziak erabiltzen zituen. Hori ez dauk konfirmauta, Hori inventatu nik. Baina, nik imaginatzen dut, enkajatzen hau lukarekin, baina. No, eta hau gertatu zenean bere emazte A zen. Claro. Nik imaginatu zela marka Agatha Ruiz de la Prada, ez Agatha Ruiz en la arropa, baizik eta ez dela bere markakoa. Bai. Que se me la ropa de mi mujer. Eta azkenean, estrategia honen, porque egon zan kristoneko kontroversia de badago bideoa, ez dago da rumore bat filtrau da ez da filtrau, porque bazegoen teknologiarekin ez zenekin, porque era una cinto VHS. Bai, baina ikusi... Eta Pedro Jotaren estrategia, hau... Ez nik ez, baina ikusgarri da. Bai, bilatzen bozu ondo, ikusgarri dago da, zike ondo nik ez dut ikusi eta ez dut ikusiko. Nik ez daukatu dipezu, ez da. La verdad. Baina Pedro Jotaren estrategia honen aurka puntu baten alduta izan zen. Oie, bai. Y ahora qué? Esan zuen posole bera. Bai. Porque uste dela estrategia balio duen bakarra olako kasuetan, pues como... Bai, eta zuek zer? Naz politiko okerra hua, oin, hau itxea txik. Bueno, hori gertatu zen baita ere PSOE-ko tipa batekin, ez? Ere... Bueno, ez nago oso informatu da, igual ez naiz horretan sartuko. Ni besta, baina, noia 20 minutu itzaiten, ja. Ja, pixkan di baino gehiago informatu zen. Ba, egon zen emakume baten inguruko... eskandalu bat edo zen PSOE-ko... Nola ditzen zen emakume hau? Emakume horia... Yolanda. Cifuentes. Cifuentes. Las cremas. Lapurtu zitxun krema. Las cremas. Nunda de kremak, Cifuen. Bai, edo masterra. Cifuentes ere, egon zen horrelako asunto batean. Ez dago informatu bat, beraz ez dut asko itelingo. Baina kremen inguruan? Ez. Sexuala. Bai. Osa zaukon, kremak lapurtu, masterra doainik, bideo sexual, eta ondikan zauen parlamentuan, Bai. Osa, eskandaloak hain jodiruak ez zian. Eta, bai. Oindo superviviente zen. Ez hombre, venga. Me quedo loca. Bueno, benetan? zeba ez. Horretara kortu zituen kremak esan zuen dut. Llevo la isla, jabe. Ez dakit dagoen denboraldi honetan edo egona izana den, baina nau, 89% ziur, Cristina egon dela bilatu. Bai, bilatu mesedez. Oye, Almeida superviviente zen? Eitzen frogak, trampolina. Ez dut inoiz ikusten Frogak eta trampak botatzen baloriak jendeari. Baina baldin bada superviviente zelan ikusten dut. Hombre, eta irabazten du fijo. Botatzen baloiak jendeari burura... Triple salto mortal... Irabazle, Almeida irabazle. Baloien ordez, kokoak, horregietara. Que liante. Ona. Cristina Cifuentes se pronuncia sobre su posible participación en Eurovientas. Rumore bat izan zen, baina... Rumore, na. Urrengo demoraldian, nor daki? Rumore. Rafaela Carrà. Stop! Bueno, equipo, pues ya nik uste honekin eta bizkotxo batekin ja urrengo unarrako ja nahiko dugu mamitxu egon gara hemen, baina ez dugu... Baizaz burua galtzea arrasaz, así que igual hobeto bukatzea. Bai, igual ametu dugu... Moztu beharko dugula, Nafarroko bufoi hauek ere deskantsoa behar dute. Bai. Ezin dugu izan graziosoak 24/7. Ez ezin dugu. Orduan, ja, beste grazia ez daukan zerbait ekiritzeko, bagoiez, Dani, eski me encanta, Daniel, bagoiez, nire itzen ingout hemen biputxera. Bagoiez, oeruntz. Bueno, Daniel, aurkian. Bai. Zureko bazulora. Hemen bertan gelditxuko gaz, Urrengo arte, familia. Agur. Ja, kalera, bendik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.